egun batean, etxeko atea errazten ari zela. Urrezko txanpon bat aurkitu zuen. Kaixo dendari jauna, zer nahi duzu? Zinta bat nahi dut, zein koloretakoa. Arrosa, gorria, berdea, horia, marroia. Arrosa nahi dut. Tori, zenbat da? Euro bat, tori. Agur. Eskerrik asko. Zinta izan ipini zuen eta atzerako bidetik joan zen. Etxera heldu, bezain laster, nire handia zabaldu. Eta hantxe geratu zen, inor pasatzeko ote zen. Bai politan nagoela.
zagutzu, aldotore ikustea sasion. Zagutzu, ederra goazera, nahian duzu nirekin ezkondu. Ez dakidua, kanta ezazu pizkatxo bat, ea nola egiten duzu. Wow! Gaizke baino gaizkiago, alde hemendik. Eta txakurra, negar, sotinka alde inzuen. Eskerrik asko, loreak asko gustatzen zaizki. Nahian duzu nirekin ezkondu? Ez dakidua, gaita ezazu pizkatxo bat, ea nola egiten duzun. Miau! Zergatik kantatzen duzun, zurekin ezkonduko naiz. Eta horreko egunean ezkondu ziren. Baina bakarrik geratu zirenean, etorri zagutzu. Musutxu bat emango dizut. Kanpo zaitu! Atera zen eta zagutzu hain
duzu. Esazio. Mira, ningun dizu. Eskerrik asko baina nik neuk egingo dut. Eta zagutzu gatuaren gara urditu zen eta itara handiz esan zion. Arrepentir matxurori! Miau, miau, miau! Erakutsiz emakumea paturik, ez dago Google hitzerik, emakumea paturik, oazen